berdintasuna, hezkuntza, politika eta kulturala, eta diru sarreren eta gastuen antolaketa. Lehendakaritza dauka erantzun batzuk eta honek dira importantienak. Lehenengoa da Eusko Jaurlaritzaren jarduna koordinatzea, bigarrena harreman sozialak eta instituzionalak Euskadi kanpoan ordezkatzea, hirugarrena garapenerako lankidetzaren eta genero berdintasunaren arloko politika. Laugarrena da hedabidei informazio ematea, teknologia berrien garapena eta multimedien ekoizpena. Hizkuntza politika eta kultura barruan Eusko Jaurlaritzak eskaintzen ditu departamentu batzuk. Irakaskuntzaren alorrean, lanbide heziketan, zientzia alorreko politikan, hizkuntza politikan, euskara sustatzean, historia eta arte ondarea kudeatu eta zaintzean, arte eta kulturen alorreko jarduerak eta horien zabalkundea, kirola, gazterian, gizarte edabideak irratian kontzesioak eta frekuntzia esleipena saiaren txikituta dauden erakunde autonomiadunak, zuzenbide pribatuko erakunde publikoak eta sozietate publikoak zentzea eta legak eta araudiak gainontzeko ahalmena. Osasunaren markoan dare erantzun honek. Sanitatearen plangintza eta antolamentua, osasun publikoa eta elikadura ekonomia, zainketa epidemiologikoa, farmazia antolamentua, kontsumoa, droga menpekotasunak, saiaren txikituta dauden erakunde autonomiadunak, zuzenbide pribatuko erakunde publikoak eta sozietate publikoa beratzea, legaketa araudiak eskatzen dutenaren arabera, eta legaketa araudiak eman dizeskioten gainontzeko ahalmenak. Diru sarreren antolaketan ikusiko ontzen eskema bat, eta ikusiko nola lortzen da dirua zerda desberdinen bidez, eta gero zertan banatzen da. Eskemia hau da, benda zertan, nola biltzen da diru hori, eta honek dia zerda desberdin horrek. Gero nola banatzen da, eta zertan erabiltzen diren. Eta honek dia zerga importantiena. Eta lehenkoa da besa, dala IVA eta Europan herrianean erabiltzen da. Eta proiektu horienetan jartzen zaizkio. Gero dago IRPF, Euskaraz pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga esan nahi du eta pertsona horrek urtean zehar lortutako diru sarreraren arabera zergaren tamaina handiago edo txikia izango da. Hau da, pertsona bat ze irabazten duen arabera bere zerga handiagoa edo txikia izango da. Gero dago impuestos especiales biala euskera zerga berezia, kontsumo espezifikoen gaineko zergak dira eta fabrikazioi eta importazioei ezartzen diete. Adibidez, alkoholari edo edanari aplikatzen zaizkionak, hidrokarburuei, tabakoari eta elektrizitateari. Gero dago impuestos de sociedad, la sozietateen gaineko zerga, eta merkataritza sozietateak lortzen dituzten ondurengatik ordaintzen dute eta pertsonala izaten hori da. Gero dare zerga horoko batzuk, diala mugak, impuestos sobre las primas de fuego, de seguro, sobre el fuego, mugak dia aduanas, eta gure ondoria hau da. Ukinakoan proiektua bat dugu, horretara da, zergak ez ditxugu epi zerbitzu publikoa. Eta guna osan dago